Kaixo, ni Junenaz, 16 urte daukot eta Ezkoitzan bizinaz. Badakigu 40 aldian seguruan ikaspertuta egongo zaiela, eta horregatik hau itxia edo hau prestatzia pentsa du, zuentzat. Hase moduz, Ainhoa daukot izena, 17 urte daukot eta Ezkoitzarra naz. Tortitak itxen azteko erakutziko zuagu oin, ze material erabili behar dien. Hemen ondo ikusten moduan, dauko plater bat, bol bat, barilla edo aldozu erabili bebai batidora da opzionala, hemen dauko sartagin bat, kazo bat, espatula bat, eta koiara txiki handixa eta koiara txiki. Hauek die beharko dituzun osagaiak, kutsarada bat irin, kutsarada txiki bat levadura, kutsarada bat oliba olioa, arrautza bat, baso erdi esne, kutsarada bat azukre, eta azkenik gatz pixka bat. Lehenengo pausua da eskuak garbitzia. Horretarako hartuko jaboia, ondo igurtziko, zatura, eta baizikatu ingo. Ondoren, irina katilu batera bota. Eta 5. Hirugarren pausua, oliba olioa bolera botatzea da. Gero, arrautza bat bota. 5. pausua, azukre pixka bat gehitzia da. Ostian, gaz pixka bat bota. Ondoren baso bat esne. Horren ostean, jarri sartagina bat olio pixka batekin berotzen. Eta osagai denak ja bolera bota ondoren toketan da barillakin nahaztia. Alde batetik egin dagoenean, espatularekin buelta eman. Sartagina beru dagoenean, ja izango da ordua botatzeko indouen mazia kazuakin eta itxoin. Zuzua mazagukatu arte errepikatu. Tortitak inostian, aldozue untau gurosunarekin, nire kasuan untaut kakao kremakin. Eta holan geratzen da erantzuna. Aldotzazue bota edo zer gauza, mermelada, nozilla, fruta, nire kasuan botatzat fruta, baina oin botakotzat pixkat mermelada. Oin probiot hau, botatzat mermelada. Da superrona. Eta oin proban biot, abezelan dauen. Eta honen danan ostian, espero gustatik izan. Eta beste bat arte. Agur!